Ez izan zalantzarik emakume eta gizonen arteko berdintasuna erabateko lehentasuna dela Eusko Jaurlaritzarentzat eta niretzat ere bai. Horregaitik abiatu zuen orain dela 18 urte Ibarretxe lehendakariak esate baterako gizonduz programa. Horregaitik ematen diogu orain bultzada berezia eta nik neronek parte hartu nuen pasadan ostiralean. Gizonek berdintasunarekin dugun implikazioan aurrera pausu kualitatiboa eman behar dugulako baita ere. Eta bi alorretan bereziki, etxeko lanetan eta zaintzan eta indarkeriaren prebentzioan, esate baterako. Horregatik, erabaki nuen Emakunde lehendakaritzaren egituran barneratzea, berdintasunak zentralitatea auki behar duelako gure politika eta egitasmo guztietan. Horregaitik ari gara gazten sensibilizazioan sakontzen familiakin, hezitzaileekin batera teknologia berrien eragina kontuan hartuz, gela morea edo tratu on egitasmoekin esaterako. Horregaitik gure aurrekontuen 10% baino gehiago bideratzen dugu gure politika publikoetan genero zeharkakotasuna bermatzeko. Horregaitik garatuko ditugu berdintasun lege berrituak eskaintzen dituen aukera guztiak. Eta horregaitik indartuko dugu indarkeria matxista pairatzen duten emakumeen arretarako baliabideak.